Gabon, Sopelako udal pelotetalekutik, joan den astelenean ekin zioten palistek bertako pala txapelketari oso arrakastatsua izan zen hasiera hitaldia eta gaur ere hain partido onak eta hainbeste jente armailetan ikustea espero dugu. Mikel Aierre, Gabon. Bai, Gabon. Joan den astean 4 bikote, bat kanpoan gelditu zen, 3 daude bizirik eta 3 horietatik bi gaur ikusiko ditugu berriro, hain zuzen ere, lehengo astelenean garaile izan zirenak, batetik Gaubeka eta Ibai Perez eta bestetik Maldonado eta Gordon. Bai, oidek, lehenko astian bi partido oso ikusi genixian, Ibaiek eta Estebanek defentzan kriston lan egin ziren, da partido bikaina, oso gorra eta luzia, baina irazi ziren, eta beste aldetik Maldonadok eta Ikerrek izugarrizko jua erakutsi ziren. Bi jokaera oso desberdin, batzuk defentzan maisu dituk, bestiak joa handiakin, aber gaur zein gainditzeken. Baina hori dira, beraien ezaugarriak eta gaur ere halako partida espero dugu batzuk erasoan eta bestea defentsan. Bai, dudik gabe, Ibaiek eta Estebanek etzekatek bestian jua eta abiadura, defentsako lanan maisu dituk, gero lehenko aztenek gero bukatzen asmatu ziren, baina besteak indarrak gehiago palista ditu, abiadura gehiago zekatek, dudik gabe. Olatz Urria, Gabon. Gabon. Zein aldartetan etorriko dira gaur lau protagonistak? Ba oso aldarte desberdinetan segura aski kontuan hartuta atzo Lezaman partida jokatu zutela, baina ez zuten bikote osatu gaur arituko direnarekin. Esaterako Esteban Gaueka gaur aurkari izango duen Gordonekin aritu zen, eta Maldonadok Del Riorekin osatu zuen bikote argentinarra eta Lezamarra izan ziren nagusi. Esan digutenez partida nahiko azkarra izan zen, 3 set eta baten nagusitu ziren. Pentsatzen dut eurek ere gaurko partida hori zutela buruan, eta ligaska laburra denez gaur irabaztea dela euren helburu nagusia. Ikusiko dugu atzoko aldarte horrek indarra ematen dien edo atzera pausura bidaltzen dituen. Joan den asteko emaitzek ez dute balioko, hemendik aurrera 0tik abiatuko dira 3 bikoteak, elkarren aurka jokatuko dute datozen 3 asteetan eta 4 aste barru final nagusia jokatuko dute hemen Sopelako udal pilotalekuan. Gaur lehendabiziko puntuak jokoan berotzen ari dira pilotariak eta berehala ekingo diote lanari. Hortxe ditugu buruz buruko txapelduna eta herriko semea Roman Maldonado eta Iker Gordon. Herriko gorriarekin jokatuko dute. Epaileek agindu eman zein daude aldailetatik antxara irteteko. Epaile eta aldaketa bat da. Luis Prieto gaur ez hemen izango. Markel Sierra etorri da Ager Perezekin batera. Joan den astean, aialdiko bigarren partida jokatu zuten, irudietan dituzuen pilotariek, justo eta urrutia izan zituzten aurkari, eta erraz nagusitu ziren, gaur ona partida jokatzera etorri zirenak, 3 eta huts. 3 bikote dira sailkatutakoak, eta favorito bat aukeratu nahi izanez, creo, Palazalen artean galituta agian bi hauen izenak izango lituzkete, baina partida kantxan jokatu behar izaten dituzte eta ikusiko dugu nola ekiten dioten. Aurkariak ez baitira samurrek izango. Esteban Gaueka eta Ibai Perez oso garesti saldu hori dituzte tantoak. Aurkari lana egin erazi eta gaur ere asmo horretan etorriak izango dira. Apurka bete dira pelotalekuko armailak. Zozketa egin. Gorri, lehendabiziko sakea Iker Gordonek aterako du. Mikel hasi aurretik 3 bikote eta inkesta bat egingo genut Palazalen artean behar bada botu gehien Maldonadok eta Gordonek. Bai, nik uste ja, lehenko astian erakutsi ziren jokua. Eta bueno, gaur egun Romanek gora aurrian markatzen isiken diferentzia gaudizan baraituk eta Iker atzian oso ondo zebilek eta frontoi asko ezautzen dik. Nik uste baina, bueno, aziran gaurko irazin ber, da gaur bat zebila aurkaria gorra itukela, ez zirela tanto ikerrealatzen eta defentza mailan oso ondo eta lehenko aztian bukatzen ebai. Ikusin ber gaur. Aste honetan jokatu gabe gelditu den bikotea
Nekol eta Del Rio. 3 eta 2 galdu zuten eta tanto asko eta biloko egiteagatik txartela lortu dute txapelketan aurrera egin ahal izateko. Iker Gordon epaileak eskuetan zuen saskira joan da eta aukeratu du lehendabiziko jokoa jokatzeko pilota. Amabostera izaten ziren jokoak hasiera batean 12 ere bai, baina gaur egun 10 jokatu ari dituzte lehendabiziko laurak eta laburragoa izaten da 5. Hala egokitu ezkero 5. Manden asteko jaialdian partida bat alaxe erabaki zen. 5 set jokatuta. Ikusiko dugu gaur bikote batek besteari egin eta oreka ikusten dugun. Ez duzte, lehenko uneko partidua bezain luzia tengoan ikan hau. Azteko Roman defenditzeko dan baino zailo, odek, dan zuzeno joatzen dik, ez dik hainbeste pelota moitzen, da aldortatik Roman zailo, odek, efekto gehiago joatzen dik, atzelaiare moitu alazik gehiago iten dik, eta ibai gaur lan zailo ukikoik, lehenko aztian baino. Abiaduraz igual danen eskui hori, bai, abiaduraz gehien abeak ematezio, baina honek oso desberdinadek. Kantxan dauden lau pilotariai begira, Sopelako udal pilotalekuan bildutako zale guztiak. Sopela Pro txapelketako ligari hasiera emateko. Ahora sí, cojan asiento y disfruten, porque esto es Sopela Pro. Denbora asko hartzen ari da konzentratzeko Iker Gordon lehendabiziko pilotaka da. Jo baino lehen, orain bai. Hasi da partida. Maldonado. Argentinarrak erdi da pilota, Botela Ester, Gaubeka. Gordonen bigarren pilotakadak oso aurrean utziko dio pilota, bere aurrelariari. Ezin, Ibai Perezek, bat eta huts. Bai, azkar etorriek ezkerpa eta ikutu zio pixka lentxio eta ez izan dik Cuando me queda súper fácil me dices qué hago. Levanta 2 paredes, lo que quieras. Venga, hau errengo tantutik aperiketan aztek, Eta argi izan dio. Pelota gaina aurrean harrapatzen duenean, esan dezaiola atzetik. Zer egin, gainetik pasa, ezkorro maikutu, biak bota. Esango dio. Ikusiko dugu, Jaramon egiten dion edo ez. Gordon enzakea erdi-erdikoa, Gaubeka. Ibai, oso bote txiki egin dio, eta bigarrenean jaso du. Gaubekak saiatu beharko luke, Maldonado jokoz kanpo uzten. Pixka moitu bintzat. Aukera daizkikina bintzat saiatu inberdek tantua bukatzen. Lehenko azten pixka kosta zitzakon. Aurrengo zetian etzian hain ondo joatu geho bukaera hobio ekizian azira baina. Maldonado. Sartzeko modukoa zuen baina utzi Gaubekak Ibeiri. Gordoni baztertu. Bote egin edazi nahi baina aire zarrapatu Maldonado. Botela Ester, baita Maldonadok ere. Gaubeka. Gordon. Hortxe du, Gaubeka, Gipar eta luze xamarra. Arazorik ez, biltzeko Maldonadok. Beste bat egiteko modua bat zuen, baina nahi izan du atzeratu eta tanto abertan egin bat eta bi. Hor zuloa sartuziek horre, oso ondo atzeatuik, sortziter inguruan ezkerpa eta joik eta Ikerrentzat
pelota oso zaila guen. Lehen da biziko bit tantoak azkarrak izan dira, baina hirugarrenean 26 pilotaka da jo dituzte. Atento ahora, Ibai Perezen estrenako sakea izango da. Maldonado. Gaubeka gondo jarritako pilota. Hobe izango du urrengoa. Ederki utzitako atxokoan. Ondo iritsi da bai. Atento ibili gor aurrea kajuten. Dipareta hori, kanpora. Arrisku pixkat, guan erreza, jokaldila. Está bien, está bien. Eta Gaubekak ikusi dugu, pelota mugitu egin nahi duela, bipareta egin du. Ez da ona izan, orain pelota txaparen gainean, Maldonado zabalduta zegoela jakinda, badaki mugitu berra dauzkala. Bai. Biparetan ikusteaten nahi eta Lucia, bazitxekin zarea etzi ala botako, baina pixka paetetik atea Roman. Eta bestiare, Iker boitu arazi horratzetikan, intentzio hona dek, Estebanena, hasiera batian. Sare ondotik, toki aurkitu du Gordonek. Maldonado sartuko da, erritmoa bera jarri nahi du. Kutsi atera zaio, gaizto, iru eta bi. Ondo jotako pelota izan dut, hor azpi-azpitikan, errebotetik ez tek asko erten. Tranquilo, que acabamos de empezar. Venga, tranquilo, poco a poco. Bere buruarekin Naserre. Dentro y dentro. Venga, suave. Ibai Perez. Ya vamos, Perfecto, Iker. Venga. Zaila zen, baina eramateko modukoa iruditu zaio berari. Abe baitxu, Venga, Eta ez duela altxatzen, entzun diogu. Cruzales aquí, va. Eskarmentu handiko pilotariak dira lautik hiru, baina emaitzak elako garrantzia duenean lotuta denek ekiten diete partidei. Rebote inguruan Ondo Iker, Gaubekak oso atzetik sartu behar izan du ezkerra Maldonado, hirugarren pilotaka da jarraian Estebanek, hori barruan izango da ez, kanpoan. Ezoiko hutsak egin ditu Maldonadok. Galdutako haure. La anterior, Te he pillado tarde yo, Izan eken aurduritasunak, Abe baitxu. Venga, ahora, gaurko eguna garrantzitsua dek, gaur irabaztikenak, bueno, txapelketa oso ondo hasiko dek. Ibairen sakea, Gaubeka. Gordon. Lo que quieras. Maldonado. Sartu indek, zertatea. Pelota egokia, Gaubeka emin egin dezan. Eutxi Ikerrek, berriz ere efektuarekin indartxu. Ondo, Ibai, hanketatik nolateiken, pelota. Eta bueltaka pilota Ormara. Ekimena beraiek hartu dute, eta urdinak jo eta keari da orain erasoan. Maldonado orain egin temakile hartu nahi. Lehen bizikoa erraz jaso du Ibaik eta baita bigarrena ere. Anto bizia doa. Bai. Ezin, Ikerrek lehen biziko aldiz urdinak aurretik. Bai, Estebanek batzek Ikerren ahultasun txiki bato eskerpaetean zio, eskuiz oso indartzu badek eta hor eskerra bilatzen nahi oso ondo. Una más. Botelaster zainen dotore sartu duen pala eta Ormara bideratu. Ezker Orma ikututa atera du Ibai, errezkoan min egin du. Eskura etorri zakor. Romanei da honek oso ondo bultzatu dik. Ahí todo toca pared. Hirugarren berdinketa jarraian. Sigue trabajando que son mejores, dale. Botela Pro 2024 bigarren jardunaldia. Paciencia con el saque, ya va a salir. Culpa mía el saque, Bai, Ibai, onartzen nahi dek, hor beak indikela kaldia. Luze saiatu beharko du sakatzen eta aldela Maldonaderen ezker aldera lota arrotuta. Gordon. Maldonado.
Ibai. Tranquilo. Ondo. ¡Aguanta! Ondo eramandu errebotea. Aire Esteban. Aire iritsi berrikor Estebanek. Goitik eraman behar izan du Ibai Perezek. Ez du aprobetsatu Gordonek. Eskubidea sartu. Maldonado. Botela Esteban. Ondo Iker. Gainean. Zarrabek. Maldonado. Gaubeka. Pasa intzio pelotak. Iker usteko hobexu iguala, Ikerrek aber nola beago sopasa tarrapatu dit. Zentzuz, jokatzen ari da Armintzako jarra. Bai, ondo aidek, Intentzioz, pilotaka da denak joz. 5-4, Gallo. Venga ahora, Ibai Perez. Sakea doitu beharko du. Hortik gain beste minez dio, Maldonado, ingo aurreko sakean bezala. Ondo Gaubeka, haze pelota jarri duen. Frontiza errepatu du, baina botea kanpoan ondo Esteban. Ahí, oso ondo. Bien. Sigue, Danak oso ondo jartzen aidek, lekuan aidek jartzen dena. Quítale, Bosgarrenean ez da berdinketarik izango, 6-4 urdinak aurretik. Romanek nahi egindako jokaldi hori kanpora jontzaio eta galdutako hirugarrena izango du unezkero, edo laugarrena igual. Asko dituk, Lau. Ez da galtzailea, baina gaur. Bai, alazilek. 4 tiré la mierda, me cago en Dios. Guantxe esan didek. Mala mía, 3 eta huts. Orain arteko partziala, haze sakea. Ondo Esteban. Maldonado hori sartzeko aukerarik eman gabe. Ibaik ere botarazik, gaiztotu egin da pilota hori eta Gaubekak ez dio etekinik atera. Ibai. Toki txarrera, gainean da, Esteban iritsi. Gordon. Arrebote luzea. Ia pasazuen, baina moldatu da eramateko Ibai Perez. Kanpora, ere. Etzen hori egiteko pilota Mikel. Ez. Arrisku gehitxoa egartzen Roman, ez egiat. Behar eze pentsamendu binerten deken frontoira, baina arrisku gehiagi. Roman ahora, Perdón. 8-4. Muy buena, dale, soy yo, Ibai Perezek atzera egin behar eta nola atera duen. Bai, nola itxoin zioken, Paetatik erten azkeniko momentuan. Eramandu hori ere, Maldonado. Hirugarrena jarraian. Ibai eta hau ere bai, 5 pelota bota ditu Romal Maldonado, buruz buruko txapelunak. Arritzekoa, harrigarria. Gaina zango nian hiru bat, lau eskerpa eta jota zabalea. Oso antzeko. Eskerrakin hor zuzen jo, berri paetetik paetea. Horri, teni gehien. Eskerpa eta gehiagi jotzen nahi Toda la mierda, tiré la concha de mi madre. 5 tanto jarraian egin dituzte Gaubekak eta Ibai Perezek. Aurkarien opariak izan dira gehienak. Baina esker honez hartutakoak. Aztartutako pilota, Romanek atera. Gaubekak erditik arrotuta atzeratu. Ipareta hori. Aso, ahal izan duen moduan. Esteban. Oso ondo jarritakoa. Oso ondo. Zaila, eraman Iker Gordonek. Aurreo. Maldonado. Ibaik. Gordon iritsi eta indartzu atzeratu. Esteban esartu beharko du. Gora. Ibai entzat ezin ezko izango zen. Bai, sartu gara zin, baina bostela azter gehitxo lagaziok, asko jodek eta hor zailtasuna haunditzen dek. Hau bipa eta osona izan dek, baina iritsin dek, Jendian kontra nama jundan. Bost eta bederatzi lehiakorrak dira oso. Maldonado eta Gordon eta
Oraindik ez zuten lehen denizeko joko irabazteko itxaropena galduko. Venga, 6.9. Ikerren sakea, hauek erantzuna behar bezalakoa. Ibaik ezker horma, lehene jabiagotan nahita ikutzen ari dela iruditzen zait. Eman orain. Toki gutxi zuen, baina eraman du Ikerrek. Efekta ondia, tanto. Nola jatxian frontuzetik Efekta eman duelako. Botara zigintzio, Maldonado era bote handile ingozian hori. Dotori izan da, pelota da dotoria. Ibai Perezek egindakoa. Azkarra izan da lehen dabitiko jokoa. 13 minutu terdira ez da iritsi. 173 pilotaka da, Olatz. Bai, hementxe gaude lehen jokori irabazi duen protagonistetako batekin. Esteban Gaueka, bueno, primer joko para vosotros, 5-10, ¿qué nos dices? Sí, la verdad es que importante, ¿no? Hemos salido bastante bien. Creo que estamos empalando, estamos dominando y a ver si seguimos así. Estás acertando mucho dónde poner la pelota, con mucha precisión. Así es, estamos quitando bien a Román, poniendo las cosas difíciles ahí atrás a Iker y bueno, esa es la clave y a ver si nos sigue saliendo igual de bien. Por último, has mencionado a Román, os ha hecho más regalos de los habituales. Sí, bueno, es el primer yoko y aparte también nosotros le hemos puesto las cosas difíciles, la pelota en su sitio y es más difícil también que haga buenas. Eso es, eskerrik asko Esteban, sorteo. Eskerrik asko. Pozik, lehen dabiziko joko irabazita Esteban Gaueka. Ez dakigu, aste honetako partida honetan, datorren astean eta bi aste barru zer gertatuko den, baina galdu ezkero ere, Mikel, zenbat eta joko gehiago egin, zenbat eta tanto gehiago egin, garrantzi handia izan dezake. Ba, dudik gabe, berdinketan bate oten badego, garrantzitu izan dut, galdutako partidaren nola galtzen deken. Bai, Ibaida Esteban lengo azteko mailan ikusten gaitu, oso sartuta, elkar oso ondo ulertzen ditu hori betidanik izan dek, eta bikote oso ona egiten die. Baina gero zin, Esteban, eskerrez oso zin ikusia deskubize bai, bai, Maldonado eta Ikerre lengo azteko mailan ibili berko dira, hori irabazteko. Aurrelariak batipat ez dio, partidari erritmoa behar bezala hartu. Utzi ere ez diote, utzi, baina bera gaitasuna gurdiari berak tira egiteko. Bai, Iker ondo ikusi diat, Maldonado aldian Iker ondo ikusi diat. Orrute egitea Maldonado, onde. Baina pelotak ala esan diuna, beharrik ez zinean arriskatzeko, arrisku asko hartu isi. 25 urte ditu. Era buruko txapelduna, maila ikaragarria duen pilotaria, argentinarra, lehengo astean erakutsi zuen eta litekena da hurrengo jokotik aurrera ere hori berresten astea. Iker Gordon. Aurrez gertatutako guztia ezabatu eta partidari berriro heltzeko asmoa izango du Sopelako atzelariak Venado Tuertoko aurrelariaren laguntzarekin. Hasi da bigarren jokoa. Gaueka. Ondo, Iker buene. Eskatu atzelariak, gurutzatu. Gora, Ikerrek. Bai, jan bezala indike pelota, gaina etorri zako. Baina, bueno, ibaientzako estekela hori harritzeko da egalare, ez hartzia daroa. No pasa nada, Vamos, confía Iker, vamos. La hostia, qué fallo es ese. ¡Apa! Ibaichu, Venga, va. Venga, Esto frontón, saca un poco la hostia. Vamos, me cago en Dios.
7 vamos, dale, dale. 7 del campeonato, dale con todo. Gordon, gora egin du. Bai. Asko indik gora, Iker, más suerte, Behar baino gehiago, Perfecta, Normala baino gehizio. No pasa nada, Hacemos ahora, dale. Pelota jo duen moduan jota. Zuen hain gora egin behar. Gor frontizen zeo zekoiskan bat oso zarrapatu dik. Dale. ¡Búscale! ¡Dale, abre! Zonek erantzun, Ibei Perezen sakea. Esteban, hori ederki egiten du. Ez da erreza baina. Maldonado. Toque, dale, derecha. Como sea. Sartzeko. Agindu dira atzelariak nola edo ala. Maldonadori, ez dut egin zaio pilota. Ibei Perezi, ez du pasa. Maldonadok ezkerrez. Eskubia erabiliko du orain. Gora. Errebotea latzak. Bai. Netzako aproposa, guan. Zuzen zitzatorren pelota, da errebotetik egin niko txugunateako zara. Berak ere zabantza egingo zuen, ziur aski, baina azken unean sartzea erabaki. Que ya sabes, Venga, ánimo, venga. Venga, saque, Córtale, venga. Vamos, Ibaitxu. Erdietiko pilota zen eta eramateko modukoa, bai, zelako erreboteatzaile batentzat. Gordonen sakea. AVK. Maldonado. Ibai. Roman. Goiti bera. Markamena, baetzak japa. Iker. Etxineko zuen, baina... Perdón, Ibai. Baina gehiago jetxi. 3-1. Toque mejorar, Puedo hacer esa mierda, vamos. Vas a tener, Esteban, mala suerte, va, Ánimo. Egindako boskarren tantoa. Maldonadok 6 galdu ditu. Ondo gurutzatutako sakea. Toki gutxi zuen. Erantzuteko Ibaik. Orain bai, errebotearen zain gelditu da, baina ezin. 4-1. Toque despertar, vamos, vamos. Ondo eman dezan, baina errebotetik ondo ortendek, Ibaintzako eramateko pelota. Contagiar de vos, está impecable, vamos. Venga, otro ahí, Ya toda la vida sacando aquí. Vamos, Ibaitxu. Venga, vamos ahora, va. Sake zaren goz ez dugu tantorik ikusi. Harta bat bai. Gordonek Arestian egindakoa. Pelos tarrak atera. Estebanek eskubiz erantzun dio. Roman. Bibirritu, efektu handiarekin. Gordoni bote txikia egin. Ibai. ¡Ojo el bote! Ez du behar bezala enpalatu eta aukera Esteban utzi. Ondo lagundu Maldonadok. Gordoni. Erki gutzatutakoa. Bosteta bat, lehen beriziko jokoan adina tanto egin dituzte bigarrenaren hasieran Maldonadok eta Gordonek. Venga, estoy, Venga, ya te llevará mejor. Va. Venga, ánimo. Apa, Esteban. Beste itxura bat hartu du. Estás disfrutando. Bigarren joko honek gorrientzat. Eta entzun digu. Ikerri bere buruarekin gozatzen ari dela. Ondo. Maldonado. Ondo gaueka, ze pelotaka da. Arroa, hau. Erori. Estoko aleginean urrera. Erori zaio, 2-5. Bai, emateko pelota guan, Ikerrek zekaken eskudio horrekin erabaki hon hartu baina. Erori zako. Ya estoy bien yo, Bina pilota galdu dituzte atzelariek. Eta inigo Mikel joan den astean txapelketatik zori txarrez kanpo gelditu zen pelotari batekin gaude, Iñaki Urrutia Gabon. Kaixo bai. Bueno, ezin izan duzue aurrera egin, astebete pasada nola zaude? Bai, pena bat izan zen, Ezkenean partiu txarra ingenun,
Eta Mesita kanpoan geratu gara. Egun txarrak eta gorrak izan dira, baina bueno, oin ona etorrita eta holan ikusita frontoia, posago. Beti posa ematen du, ez da pilotaleko horrela ikusteak. Bai, ala da, ez, horrela ikustea frontoia izugarria da guretzako, holan jokatzea kristonen bila moten digute, eta bueno, espero dugu rengo partidutan be holan egotea frontoia. Gaurko partidari dagokionez nola ikusten ari zara? Oso fuerte ikusten dut Ibai eta Esteban bikotea, oso sendo, fallo gutxi egiten, baina bueno, besteak be kriston abioa ere moten dute pilotari, eta bueno, espero dugu partidu estua joatea eta honena irabaztea. Ordezko lanetan, behar bada, espero dugu ezetz prest ateratzeko, ez da? Ba, esan duzun moduan, espero dugu ezetz, baina bueno, urten behar bagara, urtengo gara, eta alik eta beren jokatuko dugu. Eskerrik asko Iñaki, disfrutatu. Eskerrik asko zuei. Tantoa Roman Maldonadok egin du azkenean, baina lehengo azteko Ibai Perez nik uste tanto honetan ikusi du, Mikel. Bai, oidek. Guantxe hartu ipixkat lehengo azteko, trasa edo. Pelota latzak egamen dizkik, errebotiare bai, botelazter bat. Oso ondo ikusi du. Baina azkenean Maldonadok esan diuna. Golpe oso desberdinaz eskak eta defenditzeko Nikone aldian zaiodek. Lehengo astean jende asko ikusi zuen para partidua telebistaz eta gehienek Ibai Perezen izena aipatu dute. Oso partida ona Maldonadok egintzean, bigarrenean, baina jendea Ibai Perezen defensa ikaragarrearekin gelitu da beste konturik ez dut. Ba, ez gaina izugarrizko tanto luziak egon dituan, danek izugarrizko abiadura emantzitxon, eta Ibaiek danak arri zian. Eta gero, bizpairu tanto oso ikusgarri bukatu ditzian, orduan, hori, partido oso kompletu intzian. Bai defentzan, da gero oso ikusgarria, iruzpalau tanto je bukatzen. Gordonek jaso ez zuen pilota horrek hirugarrena eman die Urdinei, ondo sakatutakoa, aukera orain Estebani, baina aztertu egin zaio azken unean. Okertu zaio pelota. Ezker hor maikutu Ibaik. Pilotaka da azkarrarekin ez ustean harrapatu nahi izan du Ibaik, baina ez du lortu. Ibai. Azken unean pelota hori jetxi. Ez ustean berriro Gaubeka, ezkerrez orain. Eskuiz. Defentsa ona Maldonadok. Ibai. Gordon. Eskuiz. Ibai Perezek. Gordon. Ibai. 30. pilotaka da. Ondo Ibai. Asko behartu du pilotari altura eman da, orain jetxi. Pilotaka da ezberdin asko, Sestaoarrak. Botela ez behar ezin, behar bezala Estebanek bildu, 7-3. Ibai eta azkarra izan dek, Esteban barroa sartzea junde baino, ez dikaz mau. Venga, párate y párala. Párate y párala mejor. Que me viene justo. Más fácil. Me viene muy mal. Te da tiempo, Venga, un paso saque. atrás y la paras. Atrás. Un pasito solo. A bote pronto no llego y aquí. Sigue cuidando, Iker. Venga, que Terrible, está bien, está bien. Este es clave. Ánimo, Esteban, valiente. Apa, Ibaichu, apa. Venga. Dos tantitos, apa. Venga, Va. Voy a sacar ahí, Iker Gordonen sakea. Aire. Ibai Perez. Libre. Aire. Gaubeka. Estoy si no, Lorazutako pilota horrek beste aukera bat emango dio. Iriste malima da oso ondo Esteban. Oso ondo. Ez ditu gerrezak horiek, Azkar jun berdek eta horrek gehatu berdek, eskumuturare goxo jarri berdek. Eta askotan horiek gaixi gertatzen dira, guenguan oso ondo bukatu dit. Esteban, ese es tu juego, Ahora, Román, Eskumuturak inola indion hor eskerpata ikututa berak ajuteko. Oso pilotari teknikoa da.
Esteban Gaueka. Bostanto lortu ditu orain arte. Ibai, sakeari aldatu egiten ari da. Hau, ezpetik atera du, ezker paleta aurkitu nahian. Estebanek atzean, tantoa landu nahi. Ez du beharrik izan, erantzunik gabe gelditu baita. Azken eskuinkara, 5 eta 7 gerturatzen ari direla, Mikel. Bai, bitanto joatu izkie eta hasieran abantaila polita zizekaten gorria, baino urreatzen aditu. Ibeiren sake hori, ezkerrez Maldonado gozo ondo Gaueka. Hortxe du, easoan bukatzeko aukera, bipaleta ona, eraman ordea, Ibaik eskubia erabili behar. Maldonado efektuarekin gol egingo dio pilotak. Ondo Ibai. Libre, a buena. Maldonado, Gaubeka. Bita. Baita berak ere, Gaubekak. Barrura egin behar, eta ezin, Maldonadok, 6 eta 7. Gaurkoak ez dirudi, joan den asteleneko partida bezain gogorra, baina Mikel, bigarren jokoa bukatu baino den, 311 pilotek da. Bai, oidek. Eta Maldonado pixatze gehiatzen nahi nazten horra horrek alde hortan Estebanekin da. Nik usteat, hoi ez dikin behar. Egurrian segi berdik, hor nazte baek Estebanekin galtzeko azeskak. Berdintzeko aukera. Oso ondo sakatzen ari dut, azken aldian. Ikerrek hor. Maldonado. Kendu hori ere. Efekto asko egoki ari da. Egotari ematen, Ibai Perez. Botara ziteziok. Maldonadoi. Reboteatzeko prest. Ibai Perez, ondo. Maldonado. Oraingoa airez. Sartu du Ibaik. Maldonado botera ezkerrez hariko da. Mandio galanta. Ibai jokalde egin nahi izan du. Eta segaldu du. Esteban entzago etzea, pa horro oso aurreaino etorri da zinziok. Esto es terrible. Claro que vas mejor, pero si vas cansado ya, voy yo, buena voy a hacerla. Venga. Terrible, insiste, Lo que tienes que decir tú con tiempo, ¿vale? Venga, Guantxe ditu gorre. Dale, Iker, teneme la buena, Beha ere irutuzako nik usteat Esteban ere aurregi etorri ala. Cuidemos este. ¡Opa, Ibacho! Venga, ¡Opa, estás terrible, ¡Opa! Saca y vente. Iker Gordon. Qué regalo, tío. Qué regalo. ¡Herman! Maldonado. Sale para abajo. No llega. Pelota zaila zen, eraman du. Abiadura ikaragarria zeraman urrengoak. Estebaneko min egin dizaioke. Bai, bita botatzeko ere. Hor oso txokua sartu da, txakan Roman. Berriz ere rebotean, baina ez da. Ondo Iker. 9-6. Markagailu orokorra berdintzeko bakarra falta zaie. Bai. No le he hecho nada a la que he tenido, perdona, ¿eh? Échale la primera. No vuelve a pasar. Me ha dado Échale la miedo a primera. pegarle a él, no pasa Échale. nada. Venga, Bai, nik usteat... tiro suave, suave, ¿eh? Nik Venga, esatean Ya pelotatik sí, ¿eh? itzeiten ari dela hor. Bai. Eskura lagazio eskubira eta Roman beha salduta gatu egor eskerpaetan. Bera ezkotzegatik ez duela bota esan. Bai, arrisko ikusik. Baina pixka zabaltzianik guauan, tanto iteko. Venga, 6.9. Eskura eman dio Gaubekari, Maldonado. Argentinarra. Miquel, ojo el bote. Gaubeka. Aire. Aurre egin behar. Gordonek, ondo ezkerrez. Esteban. Ondo Iker.
Ez pelota sartu dituen Sopeloztarrak, azkenekoak puntua balio zuen 10-6. Asko aldatu da joko batetik bestera kontu. urteko Sopeloztarra. Ari dira apurka pilotariak kantxara itzultzen. Azkar hartu behar izan du kafea Roman Maldonadok. Egia esan loekin dio neurketari, baina ari da esnatzen. Bai, ama bera ere harrituta zegoen, kafea eskatu dit, bueno, bera joan da eta eman dio eta antza bai hori zen izuena. Hartu aldu, Olatz, hartu du? Hartu du, gutxienez aldageletara kafea sartzen ikusi dugu. Gero edan duen edo ez dut ikusi, baina sartu dute kafea. Pelota berria, joko bakoitza pelota bakarrarekin jokatu ditute, ez dago aldatzeko aukerarik, baldin eta apurtzen ez bada edo. Orain arteko biek osorik amaitu dituzte jokoak eta hirugarren pilota oraintxe bertan aukeratu du Ibai Perezek. Horrekin jokatuko dute hirugarrena. 36 minutu bete dira Ligaxkako lehen dabizeko partida jokatzen hasi direnetik. Txaloak Ibairentzat. Masakea. Gaueka. Efektarekin gora egin du pilotak. Aurrelariak eskarrez biak. Botera orain Ezkubiz. Esteban. Maldonado. Ibai. Ordonen lehen pilotaka da. Hirugarren joko honetan. Izi Estebanek. Luze, ondo. Oso ondo. Bat eta huts urdin. Bai. Eman hor dugu ikusteguan pelota kadarra izan guanen. Dale ahora, Dale ahora, Ezkerrarekin enpalatu ezin da ibili dira bi aurrelariak. Dale, que está dura, Ibairen Este set, pilotaka da bikaina. Este set, vamos.
Ibai. Oso ondo, aria esakatzen, Mikel. Bai. Ez dio, erasoan hasteko aukerarik ematen Maldonado hori, eta hori ez da gutxi orain akatsa. Esteban Gaubekak egin du. Vale mucho, Sí. Cabeza arriba cuando ganamos. Mándame todo, Erorintzako pelota, Chapabel. No pasa nada. Venga, Paula, para. Venga, saca, ahí. Venga, ánimo ahora, Ánimo. Errezela ez diola heldu. Palari. Venga, vas a sacar, Ez da Armintzarra. Apa, Esteban. Gordonen sakea. Gaubeka. Aire. Barrura egin dio. Ibai. Emateko asmoa zuen, baina ez zaio pelota nahi zain gozo etorri. Gordoni. Gaubeka sartuko da. Postura ona dauka hor. Ibai, barrura. Gainetik basatzea zen asmoa, baina ez du lortu Gaubekak. Maldonado. Nausitzen hasi nahi. Venga, Román. Txokoan gelitutako pelota horrek ez du erantzunik izan. Se me sale, qué rico. Ya está, Se me sale, boludo. Agar Perez epailari laguntza eskatu dio. Dime si no vas a ir, dime. Roman Maldonadok, herrikoa atera egiten zaiola, batikan sartu dio epaileak. Eta hor, jokaldia raro horretan. A 10 quiero ir, Bai, Esteban horre bipaetan zaio gehatuek. Eta hor zulua zitxon, nahi gabe erorintzako pelota, Romanei. Maldonen sakea. Gaubeka. Errebotea Ikerrek. Esteban. Engainatu egin nahi izan du posturarekin, goiti bera egingo dio, errebotea, ondo Esteban. Efektu handia zeraman. Oidek, bai. Polik eman ziok eta horiek azkenian gero errebotik iruta erori deitu eta hori indik. Se me entra que estoy fresco, vamos. Venga, ahora, Lehengo asteleneko lehen da biziko partidak 880 pilotaka daia izan zituen. Gaur 800 iritsiko dira eta joan den astean ezala 5 partida izan ezkero. Urruti biliko. Gaubeka! Arararara. Hori bai ez zuela espero. ¡Qué mala suerte! Garritzeko, gorre Estebanek askar saltzen dik erre bezabintzat eta azkenengo momentuan intziok, bai. Txikitzeko aukera zuen eta horixe izango zuen buruan, baina bapatean pelota Orman ikusi du. Begira. Venga, este va, venga. Hiru eta bi gorri. Gaubeka. Gordon. Maldonado. Asko aterako da. Gaubekak erreboteatuko du. Lauterrian. Otela Esterri bai. Gaubeka. Enpalatu Armintzarrak. Eta Maldonado baina kanpora Ibai. Hortxe zegoen, ikusi du jokaldia. Bai, errezi bitxidek. ¡Vamos! ¡Tengo que mejorar! ¡Vamos! Buen Dios. De puta mala suerte me cago en Dios. Me estoy alentando yo mismo. Joder. ¿Qué tranquilo? Tranquilo nada. Venga, opa, Ibai, tu mala suerte, opa. Tranquilo nada. Centrado. Me aliento yo mismo a ver. Venga, perdón. La ronda Mar pilotaka da. Ánimo, mala suerte, ven. Venga, va. Sakea balekoa baldin bada, Gordonek 100garrena joko du. Gaubeka. Maldonado. Eskubide etorri zaio Estebani. Roman. Ven. Ibairen errebotea ona. Bilatu ilekua justu Ikerrek. Ibairen bipar eta herrian gelitu da, eta suertea orain beraiek izan dute. Pala aldatzen dunde, pala oso goitikan harrapatu dizik eta ezin barroa sartzen. Hay que moverles.
Venga, que no estén cómodos. Begira, pala nondik. Ánimo. Hartuta jo duen pilotaka da hori. Ahora, Denborarik ez. 3 eta 4, Ibai, entzun dugu, mugitu egin behar dituztela aurkariak. Bai, intentzio hori baino. Sake ona, asko ari dezakatzen. Asko aldatzen. Bai. Eta ez zio, como Roman ez egin un jarri, da eskerpaetetik oso ondo ateatzen. Terrible. Apa. Ahora le cazas, Lehen da biziko sakea. Tanto bihurtu du Ibai Perezek. No puedo ahorrar eso, Venga. Apa, Ibaitxu. Apa. Launa ditugu markagailuan bi bikoteak. Ibai korain ezker horma ikutu, baina begira ze erantzun. Buelta harra. Maldonadok. Gordon. Hora, egin dio pilotak ezin. Nahi zuen pilotaka da jo. Garra pilotaka da. Oso nabe. Dotoria. Gazen garaia esan du berak ere. Ibai. Vamos, hay que hacer más, dale. No pasa nada. No le he hecho nada. Terrible. Ahí está, ahí está. Venga, Ahora, Entra todo, dale, vamos. Entra todos. Hiru tanto egin ditu Ibai Perezek. 6 gaubekak. Maldonado, azkarra jo behar. Ondo Esteban. Ibai, haze, ezkarkada. Baita Ikerrek eskubiz. Zabaletik, Txapelozarrak. Ondo bildu. Erki gurtza dutakoa. Iritsiko da, Roman ezkerrez jarri da. Gainetik pasan nahi, ondo Esteban. Ibai. Bote egin erazi, efektu handiarekin bareta. Orain bai sartu da Argentinarra eta latza jodio ezkerrez. Lipaketa egiteko ez txarra, baina bertan da. Ibai. Honek ere bota baina kanpora. Bai, gaur ez ikasmau. Ibai, una más. Gehiago eskatu dio Estebanek. Ganean segi zezala. Sí. Ya me metía, ya. Bosna. No puedes más. A ese 2 le tienes que echar tú otro. Joder, tú. Sí. Bueltako botatzeko. Si no lo haces tú, ¿quién lo va a hacer? Venga. Sabes hacerlo. Venga. Venga, confía. Ahí, Hirugarren jokoaren bigarren erdian sartuta daude Bosna berdinduta. Apa, Ibaitxu. La veo bien para moverle, tío, y la tiro a tomar por culo. ¡Ah! Venga, joder. Iker Gordonen sakea. ¡Aire! Gaubekak. Atzeko Orman jarri pilota. Hone berriz, errebotaino. Ibai Perez. Gordon. Ies egindekoa izan da, baita hau ere. Bilake Romanena suerte zabalea eta honek bueltan berdintxua. Baina honena tanto. La veo mala. Bastante has hecho. Bastante has hecho, Esteban. Bosna. Vos. Ez. 6. Ez dio ondo ikuste markagailu. Leno Romanek kaleo intziok Estebanei. Hor barrutik ez dio ondo ikusten. Harritzeko da, bat gutxiago zenbatzea Estebanek. Bai. Bi eskuekin helduta orain bai. Pelotaka da jo Estebanek, burrengoa eskubiz soilik. Berandu bitxura Ibai. Oso ondo garrila ondo gaur, Herrikoarekin komeria ditu. Se tiene que arrimar, es que es la hostia, Maldonado. macho, es la hostia. Ager Perezek lagundu dio, gero Markel Sierra aurrekoak ere bai. Eta berriro Agerren etorri da. Zerbetekin lotu beharko diote. Venga, pase lo que pase. Venga, esa que va. Seina.
Ánimo, Esteban. Vale, Baizu. Gordonen sakea. Aire. Ondo. Adelante, más. Ibai. Venga, derecha. Mal de frontón. Zazpi eta 6. Gaine, torrizako baino, Venga, va. hoi barro sartzen bazeki, guen egiten. Ánimo, Sale Esteban. mal. Venga, derecha, Iker, valiente, dale. Ibai Perezen sake ona, hau ere. Gaubeka. Errebotea. Eraman. Maldonado. Berriz ere. Garean jarri du Ibai Perez. Gaubeka. Ondo moldatzen da. Pelota zal horietan. Iparetan. Oso. Galoa txapelako pilotalekuan argintzako jarrari une egokia zen, eta nola gaizatu duen gainera buruan zeukan jokaldia. Volamos, Iker. Aurrez egin behar izan dute lana, gero halako aukera sortzeko ez du barkatu. Zortzi tanto badaramatza zakuan. Ondo egin gaur, oso ondo egin gaurre. Bilak, Maldonado, gaizki. Amargarren pilota orain txegaldu du Argentinarrak, ez dira ohiko datuak. Eta oso alde jarri dute hirugarren jokoa. Bai, nik izango dira behaidek, Iker, hasieran esan dio Iker ondo aidek, eta behaidek, bikotetik utze egitek ninten, da bere mailatik bera. Ibaik orain jokoan sakatu nahi izan du, baina indarrez. Gaubekak atzeratutakoa. Ondo eutsi dio Gordonek. Jokoan Esteban. Gordon. Maldonado, sartu, bipaleta egin. Viste, venga. Ibai. Zabalean aita, Bai. Más. Gaubekak zer egingo du. Barrura. Zabalean zuen Maldonado. Indartsua pilotaka da. Eskerrarmaren laguntzaz. Frontizeratu nahi zion, baina ez da iritsi. Zazpi eta bederatzi. Aukera aukiri eba urbatzeko, Da Esteban egizik asmau, Ibaiek ez. Eta aurreneko bi jokoetan baino tanto gehiago egingo ditu hirugarrenean galtzen duenak. Lehen da bizikoa 10 eta 5, bukatu da bigarrena 6 eta 10. Eta orain zazpi eta bederatzi ditugu. Venga, Román, Venga, opa. Valiente, Saca. Gordon. Gaubeka. Aire. Abre, Iker. Eskubiz. Ondo bildu du. Ibaik. Bere eskubona eskerra da eta horixe erabili du urrengo pilotaka da. Maldonado, mendean hartuta dauzka aurkariak. Eta lortu du 8garrena. Estebanek sartu bertzian ikuste dut nola da. Bizi ibili dipilota, Venado Tuertoko aurrelariak. Uno más y vemos qué pasa, Venga, Esteban, ánimo. Venga, oba. Martanto egin ditu, horietatik 6 atzean, Argentinarrak. Venga. Hoy es el día, 6.9. Gordon. Maldonado. Ondo. Bederatxina. Vuelta carrilla, Iker. Igual, valientes. La tiramos, pero valientes. Román, Manto hau egiten duen bikoteak bigarren puntua eskuratuko du.
Eta psikologikoki garrantzia izan dezake gaur bertan. Partidaren bilakaeran. Ibai Perez. Gordon, gora. Beldurri gabe jodu. Baina, goiko txapatik gora aldegin dio Sopeloztarrari. Bigarren puntua. Gau bekarentzat eta Ibai Perezentzat, Mikel. Bai, ez ditu gustatorri behar ikusi die behatzi eta zeik horrekin azkenean osta, mailila buelta mantziotek eta Ibai eta Esteban behar ez ditu gustatorri, baina bueno, alde harrarek bita hori gamatzen gutia. Bueno, bat, zera Ibairekin hitz egiteko aukera izaten duzun. Bai. Bueno, Ibai, 9 eta 10, baina bigarren jokoa zuentzat. Bai, posik ez, bigarren jokoa guretzat. A ber, nola azten gara orain bestea, baina bueno, nik uste dut Esteban eta nik ondo gaude, eta a ber nola doan. Sakatzen ere gustora ikusten zaitugu gaur. Bai, oso ondo ez, nik uste dut hor paretatik botatzen dio pilota, eta bueno, hortik ondo goaz. Zer beharko duzue azken jokoa irabazteko? Bueno, pizka bat, apretatu pizka bat ez, beraiek oso indartzu daude, baina bueno, guk ni saketik hasita eta Esteban seguro aurrean egingo du tantoa. Eskerrik asko, zorte hon. Eskerrik asko. Ildo beretik segin nahi dute Gaubekek eta Ibai Perezek. Lehengoan lan handiak eman zieten euren aurkariei. Nekol eta Delri hori azkenean irabaztea lortu zuten post set. Jokatu eta gero. Gaur bilurik ez dago hemen, apustuak zertan diren jakin dezagun, baina jendearen artean favorito agian aurkariak izango ziren, baina oraingoz aurre hartuta beraiek dira. Post 112 pilotaka da jo ondoren. Ibai Perezek berak 145, Maldonadok 126, Gordonek 119 eta Gaubekak 112. Post eta 10, 10 eta 6 eta 9 eta 10. 55 minutu, oraintxe bete dira Sopela Pro 2024ko Likaskako lehendabiziko jardunaldia. Jokoan jarri dutenetik. Iker Gordon lehen bailen joan da epailaren gana eta atera du. Horretu beharreko pilota, Perezek esan dio, pilota horrekin ezin dituela, dituen pilota kara horiek jo. Eta zain gelituko da, beste hirurak noiz etorriko. Iker Perez, oraindik aldageletan. Gaubeka oraintxe etorri da, Justo Urrutia eta Garma zerukotea, Mikel. Bai, Justo Garma, Deportiboko garaitan makina aldiz bikote izan da. Txapelak irazte, elkarrekin, Esteban, este. Isiltasuna Sopelako udal pilotarekoan laugarren jokoa abiatu atarian. Hasi da, Iker Gordonen sakearekin, Gaubekak goxo batzea. Handia eskatzen zuen errebote horrek eta alatxe egin du, txokoan utzi! Iritsi egin da, Maldonado, Ibaik eskubik gauza bere egin du, aurrean bihurritu, tanto izango da. Earki utzi paztean eta noa itxi dan, Roman. Bai, valiente. Eskarra, mutila hori, Ez du asko behar izaten, Ibai Perezek berak ere jokaldia egiteko. Roman oso aurrean ikusi du, frontisetik oso gertu eta arriskatu egin behar diat esan du. Behi bota. Bai. Ondo Ibai.
Atento alante, Esteban, Va a botar mal, Laugarren jokoko lehen biziko tantoa Urdinentzat. Iker. Dale ahora, como si fuese la final, vamos. Vamos, Baichu, vamos. Está dura ahora, Kanpora, arrisko hori du Ertzak, hainbeste indar eta alturarekin jo ezkero. Mala suerte, mala suerte. Muy buen saque es ese, Una pena que no. Badute. Vamos a sacar, venga. Perdón, va. Regala, normal, regala, me cago en Dios. Iker Gordonen sakearen zain beste hirurak. Ondo hartu ezkero Orman. Eta horrengo pelotaka da berriz pikutara. Van a tener que darle a la fuerte y van a fallar, Aguanta, Agua valiente. Te ayudo yo, dale, vamos. Bakutza bazik, Norbea zein berdun, bestiak zein gon. Hamasei pilota galdu dituzte Maldonadoren eta Gordonen artean. Vas a botar una bien! Bot. Haze, hiru opari bat besteren atzetik. Venga, burue, vamos, Falta jarraian egin ditu. Orain arte dozenak asake, oso onak asko. Eta gero, zer da, eta bata kontrakantxara eta bestea motz gelditu zaio. Sake luzea, errebotetik eraman behar izan du Ibai Perezek. Maldonado. Directa, tú, directa, Ibai. Airez orain Ibaik. Bai. Goiko txapara, arrazo dituen. Berak, bazitxekin hor ingurun ibiliko zala. Román, aprieta ahora un poco, Juntos, Sí. No pasa nada, Baichu, No pasa nada, va, Va. Venga, tranquilo, vamos. Venga, saque, va. Vamos. Iker Gordon. Lo que quieras. Dale. Zabaletik ondo gorutzatu Maldonado. Aurrelanien arrebote egitaka oso pelotaka da ona Estebanena. Baita arreboteare. Ezkerrez Armintzarra, ona hau ere. Ondo Iker. Aurrelari Urdina eta Atzelari Gorria sartu dira jokoan orain arte Ibai Perezena harrapatu. Egarra, Roman. Eguan, errez harrapatzia da, harrapatuta gaina tantoin. Vamos a ganar este joku, Gaueka eta Gordon ikusi ditugu, baina gero azken protagonistak. Qué bien llegado, Beste biak izan dira eta euren artean erabaki dute tantoa. Vamos a ganar, va. Atzelaria auspotu nahian Esteban Gaueka. Venga. Ote txikia Ibairi. Maldonado. Errebote luzea. Orman sartu du. Venga. Sigue sin miedo. Orden ezkerrez. Vale. Gaueka. Ibai inmatera joan da. Baita Maldonado ere. Vete. Eta estadoko atzelariak. Gaueka. Lana egite egokitzen ari zaie veteranoei. Ibai. Aurrean gelitu da
Atzelaria, jokaldia azkar egin. Estebanek eraman nola edo ala. Atzetik aurrera Iker Gordon iritsi baina ezin txaparen gainean jarri. 3-4, 22 Biurri eta tantoa suerte apur batez urdinentzat. Bai, nik uste Iker pipa eta autatzen. Motz gehatu zago da arriskatzia, erabakidik. Goen ikusi ju, Estebanek atzegalditik pilota ekarri, Ibaiek aurretik pipa eta bota, baina danak barroa. Ibai Maldonado ondo jarritakoa oso goitik sartu behar izan du Romanek aukera bea du hau agintzen hasteko altura eman da oso errebote ona Estebanen txanda ondo Iker utz orain askarregi botazio golpia eta oso aurrian eman zio pelotai. Bai, harritzeko adek, Ibai egolako itxegitia egitia. Van a fallar, Ordu betetik gora. Sigue. Egin du partida. Muy bien defendido de izquierda, Ordu bete eta 4 minutu oraintxe. Va, Baichu. Quiere ir al quinto, vamos. ¡Ánimo, Esteban! Gordonen sakea. Indartsua errestua. Gaubekak. Hortxe du beste bat. Ez du enpalatu. Directa. Aire. Llega bien, llega. Nahiko egin du. Libratu ditu ezker hormak eta frontisak. Hau gaiztoagoa doa. 6 eta 3 gorri. Zuzen ari Maldonado bain egin bai egin. Bai, Estebanek esan zio, berrobotean dute iztu dut. No te da tiempo ir a ti. Insiste, Ya ves que el rebote, que rebote. Venga. Venga, gente, Ez du aurreko egunetako dizida izan Roman Maldonadok gaur. Baina orain, beste irakurketa bat egiten ari da eta ¡Vamos, Bacho! ¡Venga, ánimo! Rotari ematen ari da, errebotera kupidari gabe. Gordonen sake ona, laugarren joko honetan. Atera ditu, sakerik txukunenak. Erasoan, Sopelozarra. Errebote zaila jaso, Ibaik. Maldonadok utzi atzelariari eskatu egin baitio. Oztera. Iker. Estebanek lagundu. Ibairi. Nekatuta dago Ibai. Bai. Itzegite normalien ez zituna egiten guantxe idek. Baina ere nik uste txaparen gainean bihurritu nahi zuela, tanto azkar bukatzeko. 604 pilotaka da. Kolore gorria, itxura gorria hartu du laugarren joko honek. Markagailua erakusten ari zaiguna batetik eta kantxan ikusten ari garena bestetik. Venga, Esteban, perdón, va, Venga, va. Adakite, boskarrena laburragoa izaki, bostera. Bai, arriskutsu badego. Orduan, aukera gehiago izango dituzketela naiz eta partida orain luzatu eta gogortu. Gordonen sakea. Maldonado. Gordon orain lekuko berak hartu dio. Lota astintzen ari dira biak.
ezin Estebanek, 8-3 eta nik uste Mikaela urrengo setean pentsatzen ari direla. Bai, ala, Matei, bestiak abidora asko ahiru baten bila gainea, bai Roman da izkerra atzetikan pelota astintzen aidek, eta ezin ian urdinak. Indarrak orain gehiagi alferri galdu gabe osoago iritsi eta bostera ea aukera gehiago dituzten. Zortzi eta 3. Ordonen sakea. Gaueka. Maldonado. Ordonen zotxukun ari da partida hasieratik. Bai. Oso gutxi galduz eta pilotari gogor ematen. Maldonado, Estebanen jokaldi ahalegina, baina barruan gelditu zaio. Asmoa bidadeta egitekoa zuen, argi eta garbi. Ibaik, azkar bota du, ez dago tantoa luzatzeko. Ez, zene galixatu ingo. Aspaldi tantorik egin gabe zeuden. Esteban, métele todo el cuerpo, métele todo el cuerpo al 2, venga, métele todo. Zazpita bateko. Partziala sartu diete. Atento ahora, Azken minutu hauetan. Maldonadoren ezkarkala bikaina, barruan. Entra, Ez ikusi hemen, baina oztauza sartuko guan. Gordo sin querer, Gordo parece sin querer. Perdón, Venga, uno, Román, Oskarren jokora iritsiko garela itxuri guztia hartu du. Laugarrenak. Gordonen azkena izan da laugarren honetan eta gainean. Atzera Maldonadok. Ona pilotaka dau. Beste bat, eman beharko. Gutxienez. Errebotera, Maldonadok orain bai enpalatzen ari dela gozo-gozo. Ipareta, ezkerrez, Maldonadok. Hori ez. Ya kafia guantxin milion efekto, zoze bai. 10-4. Boskarrenak erabakiko du. Sofela Pro 2024ko Ligaskako lehen jardunaldiko emaitza. Jardunduta iritsi dira Boskarrenera. Bostanto egiten dituenak bilduko du lehen dabiziko puntu handia eta orain bai Olatz Maldonago bere mailara gerturatu da laugarren honetan. Bueno, Román, en este 4 set hemos visto al verdadero Maldonado. Sí, la verdad que estoy muy cansado, vengo de muchísimos partidos este verano, pero bueno, toca jugar este partido que es como una final y este quinto set lo voy a jugar con el corazón. No doy más, pero con el corazón se puede llegar a todos lados, así que voy a dejar todo por la gente sopelana, por la gente de la Rebex, por mi familia que está acá. Juro que voy a dejar todo. Será una final cara o a cruz, porque se decidirá en el quinto set. Sí, no creo que sea tan cara cruz. Nos vamos a esforzar al máximo y el que gane es porque se lo merece. Estamos dando un gran espectáculo y creo que los 4 merecemos ganar, pero bueno, a ver quién sale mejor en este quinto set. Eskerrik asko, zorte. 649 pilotaka da. Azken bost tantoak egiten dituen bikoteak lortuko du lehen dabiziko garaipena. Maldonadok 16 tanto egin ditu, 10 pilota galdu. Galdutako behintzenak 6 lehen dabiziko jokoan izan dira. Pikora egin du, eta alia gorena azkeko honetan lortu. Gordonek egindako tantoak bost, galdutakoak 7 eta Ibaik egin bost eta galdu 10. 649 pilotaka da. 193 Ibaik Peruzek, Maldonadok 179, Gordonek 157 eta gauekak gutxien orain arte 140.
Hauxe orain arteko markagailua, 5 eta 10, 10 eta 6, 9 eta 10 eta 10 eta 4. Iker Gordon da, kantxan gelditu den bakarra, beste hirurak atseden hartzea, sartu dira aldageletara. Araudia ikusten dien denbora ederki aprobetxatu ondoren, badatot, beste hirurak. Eta ea, merezien amaiera ematen dioten laurek partidari. Emoziorik ez da falta izango. Pilotaka da honik ere ez. Baina, Romanek esan dik, udala gorra eta zore fastidu bat eta isabitek, azkenia udala bukaeran, indarrake justu antzea. Pilota gutxi gelditzen dira saskian. Eta erabaki du, Ibei Perezek, zein pilotarekin ekingo dioten azkenekoari. Ez dakigu, lehendik bada ez da ere egoera honetarako bakarren bat utzi izango duen. Baina, eskuetan darabiltenarekin jokatu beharko dute kitarakoa. Ondo juego, vamos, aprieta la para. Hautzen dena ez da kanporatuta geldituko, baina irabazten denak erratza handia egingo du. Gaur, aurkariak 3 eta 2 mendean hartuta. Hasi da, boskarrena, Ibai Perezen sakearekin. Gaubeka. El bote! Oso gertu frontizetik Esteban luze jokatu nahi izan du oinetara, lortu du eta pelotakara eman dio gainera Estebani. Gorago. Bai, gorago. El laun inguruan edo? Levántame, tírame pa' aquí el gemelo. Enkago da inguruan edo. Bikietan, ingarria izango da. Frótame un poco el hueso. Frota, fuerte. El hueso. No, el hueso. Aquí. Costado de la rodilla, ¿no? El laun inguruan ematen du. Venga, valiente, verso para ti. Me cago en Dios. Venga, fenómeno. Garoak Esteban Gaubekarentzat. Kantoa egin du. Berriro ikusiko dugu. Mayor belaun albo bat igan edo. Horre zurra, rapauzio gaina, oire txarra. Dale una. Iker. Vamos ahora, Partida bukatzeko iruditzen arrazurik izango duenik. Bihar okorra hongo. Bai. Perdón, Nacho, Eta 6 urteko pilotari veteranoa Esteban Gaubeka. Venga, Perdón, Iker, vamos, Motu gogorra. Venga, ahora tienes que acabar más que nunca, Dejatzen ezten horietakoa. Dios. Eta Ibeire mezua entzun dugu. Atízale, Hau beriak intzio. Boten berrikila bibara eta boten berrikila. Hau bain botara erreke. Hain kojo hala. Epaile baimena oraindik ez diote emango. Zorua behar bezala lehortu arte. Ordu bete, 16 minutu eta 40 segundo. Partida ahian jarri dutenetik. Ordu bete eta 20 minutu inguruka izango da iraupena. Bat eta huts, aurreratu dira Gaubeka eta Ibai Perez. Kanpora, bai. Lehen horrelako huts bat egin du. Tú mejor me dices aire, yo la veo. Eta hirugarren falta izango da sakez. Venga. Regalos, de verdad, chico. Ahora vas a sacar. No me jodas, macho. Nadie quiere. Dios. Venga, saque. Lionen antzekoak izan dira eta hirugarrena Venga, no pasa nada, opa, se va. motz gelditu zaio.
Gordonen sakea orain. Eskubiz sartu da. Gaubeka. Antzura eman da ezker horma ikutu. Ondo. Eta Biurria jarri du paretaren kontra. Gaubeka. Gutxo da Romanek. Eta bat urdin. Venga. Roman, olvídate, Urrutik hartzeko asmoa izango zuen frontizetik. Bai, zilator. Arraron bat entzioke, baina egurtzea, junde pelota. Ibai. Ezkira gotik, katera beharko du badazta ere. Ezkerra horma ikutzen baldin badu. Baina ingo baitza jo. Aurrelariak egurrean. Maldonado. Esteban jotzeko aukera, Benado zuertokoak. Egiz kanpo gelditu da. Bai, ondo Iker. Hora horreatu dek. Asmatu indek. Efekto handiarekin Ormara. Bote handi hartu dio Bina. Bai, ondo bilduriko Roman da. Saiatu deki bai. Eskerpa eta jo bainoen aurreatzen baino. Antes, tienes que venir lortu. Todos, venite para adelante que no. Iker, no sale nada. Dale, está muy seca ahora, Dale, Venga. Maldonadoren amazazpigaren tantoa. Egin, eta galdu. Gehiago gorriek. Espero genuen moduan. Bigarren berdinketa azken jokoan. Sartzeko asmoa zuen Estebanek, baina ez du aukera egokia ikusi. Gordon. Gaubeka. Sartzeko zuen Romanek. Baina konfiantza osoa du. Iker oso partido hon egiten ari baita. Ondo sartu da. Gaubeka pelota zaila izango zen. Sartu bera zen. Ibairentzat. Maldonado. Gaubeka. Utzi azken unean Gordoni. Gaubeka. Eman dio Ikerrek. Eskatu orain Sopeloztarrak. Azetantoa jokatzen ari den. Ibaik ere eman eta aukerako hautzi Maldonadori. Asko aterako da. Errebote ona Ibaik. Indar gutxirekin nahi eta orain, altura emanez. Tanto ona jokatzen ari da, denak ere. Ona, Roman. Azegurra, pilotaka horrek. 3 eta 2 asko balio dezake. Ertzen ez egin ere horretik, ziero bera botadik eta eharra pelotaka da. Iker! Argentinarrak egin duen txantorik onena izango da. Seguro asko azkeneko hau. Eta garrantzia handia izan dezakenetakoa ere, bai. Va, estamos ahí, va. Terrible, Roman, Zortzitik amaika atzean egindakoak. Nola ospatu duen bere atzelariak. Tanto guztiaren zama, Ikerrek berak eraman baitu. Bai. Tanto latza jugatu dik. Ánimo, Esteban. Partidoan ere oso baiek Iker, Sí, 4 iguales, vamos Iker, vamos, dale. Gordonen sakea, ondo gurutzatua. Maldonado. Gaubeka, ondo. Nola pasa duen. Errebotera Gordonek. Eta bertan gelditu da. Gaubetari. Pelotaka latza horre Zabaleko arrastu arekin urruti. Baina suerte pisadini da barruan. Muy bien, vamos, con huevo. Inteligentes, vamos a trabajar el tanto. A trabajarlo, Iker. A trabajarlo. Hiru aukera izango dituzte. Va, Baicho. 3 hay que hacer, va. Atzean, 3. Orotara 7 Gordonek, beste bat egiteko aukera badu. Azken sakea, atera du hori bai. Ezker horma ikutu nahi izan du errestoan Gaubekak. Barrurago orain, Maldonadoen matera. Ondo sartu da Ibai, tokitxarrean jarri dio pilota. Esteban, bipareta ona.
Era bat engainatu. Momentu, latza guan, baina oso ondo botadik. Lauta bigaltzen bostea eta hor templi auki berdik. Hautxe egin duela, esango nuke, Olatz. Vamos, permiso. Bai, horretan nago, baina ez dakit. Los dos saques vas a hacer. Horrentxe galdetuko diotea. Hau bai. Bai, hautsi eginda, epaiari eman dio, hor pitzaduraren bat du nonbait, eta umeek hemen ez dut aukerari galtzen, epaiari pala askatzen ari dira. Hau bai, bera, aipagarria Mikel, tanto bat edo bi falta direla pala hautsi. Bai, momentu txarra dek, ¿La otra? ¿Qué otra? La otra pala. Luego dirá qué. Luego dirá qué. Bai, pala berriarekin eskuan datorre, eta umeek lortu dute, pala eman die. Bate, galtzak edarki zikinduta eramango ditu etxera. Bai. Begira, hortxe. Hartatuta dago pala eta hobe bestea ateratzea. Makina bat aldiz erabilia izango du, kolorearen arabera eskuetan duena. Baina, egokitze prozesurik ez du izango gaurko partidan. Tanto bat edo bi jokatu bai dituzte gehienez. Ibai Perez. Sake ona. Gaubeka sartuko da. Ez du nahi duena egin, baina Maldona edo. Ez du aire sartzerik izan eta Ibairen utxak erabaki du lehen beriziko puntu potoloa. Maldonadok eta Gordonek eraman dute partido luze eta gogorranen ondoren Mikel. Bai, ala espere honia eta ala izan dudek, Partido ona, hor Roman eskasa marraziek gora etorriek eta gero izango nike azkenengo txampan Ibai pixka dutze egite normala baino gehitxu indikela. Irabazleen poza adierazgarria. Nola ospatu duen Argentinarrak. Finala zera behin eta berriz entzun diegu. Iker Gordoni altzuen guztia ateran daian lortu du. Zapeloztarrak oso nota ona atera du. Ligaskako partida honetan. Behar da, bakoitza bere mailan hartuta omentzen atera edo. Bai, dudik gabe, netzako Iker, lautatik hasita bukatu ondoen behak indik. Esteban behare bai, Esteban bai. Aflogo txuenak Maldona da zidan, da bukaeran Ibai. Galdu egin dute Gaubekak eta Ibai Perezek, baina biset egin dituzte, tanto decente ere bai, eta hurrengo partida irabazizkero, aukera izango dute ziur asko finalean sartzeko. Laizter joango dira irabazleak, Olatzen gana, set bat egokitu dugu, Sopelako udal pilotaleko honetan, elkarrizketak egin alizateko, prest ditugula uste dut, irabazleak. Hementxe dira irabazleak. Iker, gaurko helburua irabaztea zen, urrats handi bat eman duzue ligaska horretan, datorren astean berriz izango zarete hemen beste aurkari batzuen kontra. Bai, hala da, ez da irabaztea beti da garrantzitsua, gainera txapelketa honetan nahi laburra. Pena izan da hori bederatzi eta bederatzikoa gora bota doana, gau guztia korratuko naiz, baina bueno, gero buelta eman diot, presentean bizi behar gara eta hori da lortu duguna, ez da, Romanekin azkenean naiz eta gauzak txarto joan, asko animatzen dugu elkarrekin eta hori da bikote baten helburua eta horrela ateratzen dira partiduak. Roman, te tengo que preguntar sobre la anécdota del partido, ese café solo que le has pedido a tu madre. Sí, la verdad, bueno, ayer tuvimos un partido en Lezama y no me he dado cuenta, un error mío, me quedé sin los geles que me pegan el chute final, entonces un café solo que igual fue la clave, ahí siempre mi familia está atenta y nada, agradecer a todos los que vienen a apoyar, a todos los amigos de Iker, a la familia, a toda la gente sopelana, a lo de la Rabechu y nada, felicitar también a los rivales que Esteban tiene 47 años, al último le pegó un pelotazo y es un guerrero, hemos hecho un partido muy limpio y eso habla de la calidad de profesionales que somos todos, ¿no? Te pregunto a ti también sobre los rivales de la semana que viene. Bueno, como decimos con Iker, vamos partido a partido. Ya veíamos el primero muy duro,
pero como hablamos, somos como hermanos dentro de la cancha. Va a dejar los dientes por mí, yo me los voy a dejar por él. Tal vez el otro día yo anduve un poco mejor, ahora Iker, y la siguiente estaremos los dos mejor. Eskerrik asko, bikote, zorionak. Gabon. Ikusten ari gara, bigarren jokoko, 8. tantua. Jarraian bigarren piloteka da Iker Gordonek, nola edo ala eskerra luzatuta eraman Gaubekak, Botelester Ibai Perezek, atzera Argentinarrak berriro, utzi Maldonadok Ikerri, gurutzatu eta atzeratu, ezin Ibaik, ematen zuen, baina eraman baita urrengoaren ahalegin egin ere, baina publikoaren txaloak piztu ditu Roman Maldonadok egindako tantoak. Terrible. Datuak ikusteko une egokia izan liteke, partidak utzi dizkigun zenbakiak alegia. Maldonadok 18 tanto egin ditu, 12 galdu, Gaubekak 9 egin eta 3 galdu. Atzelarietan, Gordonek 6 egin eta 7 galdu, Ibai Perezek 5 egin eta 12 galdu. Partida luzea izan da gaurko ere, joan asteko zenbakietara ezkara iritsi, baina 718 pilotaka da asko dira. 201 Ibai Perezek, 185 Maldonadok, 176 Gordonek eta 156 Gaubekak. Ordu bete, 24 minutu eta 16 segundo iraundu. 5 eta 10, 10 eta 6, 9 eta 10, 10 eta 4 eta 5 eta 3. Besterik ez, amaitu dira Sopelako udal pelotalekoan ikusi beharreko eta entzun beharreko guztiak, datorren astean, ordu berean itzuliko gara Ligaxkako bigarren jardunaldia ikusteko. Gaurko garaileak batetik, Maldonado eta Gordon eta bestetik Dan Nekol eta Asier Del Rio. Datorren astelehen arte, agur! Ondo izan! Bai, aio!